Hamabost zauri, Karmele Jaio. Lainoa sartu da. Mutilak neskaren belarri atzera eraman du haren aurpegia estaltzen zuen ilezerloa. Lotan dagoen aurrari izarak ohe azpian sartzerako samurtasunarekin egin du. Neskaren edertasuna hauskorra dela pentsatu izan balu bezala. Ondoren, espazioan galduta geratu zaio eskua. Ez han, ez hemen. Eskuak inoiz gelditzen ez diren leku batean geldirik. Manikiaren esku gogortuaren antzera. Mutilaren eskuaren zalantzak urduri jarri du bere gelako leihotik hondartzara begira dagoen Mikel. Aspaldi ilundu du eta itsasertzean bata bestearen aurrean zutik dagoen bikoteari begira dago. Ahul, indarrik gabe heltzen dira bertara herriko argiak, eta hauei eta jarri duen jakin minari esker bakarrik asmatu ditzake hondar ezea zapaltzen duen bikotearen gorabeherak. Neskaren aurrean dagoen mutila izango balitz bezala, ezbaina dabilen eskuari aginduak ematen hasi da. Jaitsi ezak bada, gorde poltsikoan motel. Aginduak eman ondoren, espainei aginka egin die pentsatuz berak izango ote duen inoiz neska bati ilea belarri atzera eramateko aukera. Ilea belarri atzera eraman eta neskak lepoa bere eskua dagoen alderantz makurtuko ote duen inoiz. Lastan baten eske. Azperen egin du eta lurrunak kristal zati bat itzali du. Lehen gutxi ikusten bazuen orain gutxiago. Eskua mahauka barruan sartu eta kristaletik pasatu du. Orain hobeto. Bikoteari begira. Iluntasunean bitzezko lerro zuriak osatzen dituzten olatuen soinua entzun dezakela iruditu zaio. Gurasoak afaltzera atera direnetik ez du aurrera egin ikasgaiarekin. Amak ate ertzera hurbilduz asko ikasi esan dio, eta haren takoien zalaparta korridoretik urruntzen entzun duenetik ez du lerro bakarra irakurri. Burua apunteetatik altxatu eta leihora gerturatzean, amak ate ondoan utzitako perfume usaina sentitu du eta, kopeta tximurtuta, nazka aurpegia jarri du. Eskua alde batetik bestera astinduz. Leiho aurrean geratu da eta kristalaren bestaldetik bikotearen itxalak erreparatu dituenetik ez da handik mugitu. Amak utzitako perfume usaina guztiz ahaztuta. Haien elkarrizketa irudikatzen iez egin dio denborrak. Burua gortina artean sartua. Aurrez aurre badaude ere, neskak gutxitan begiratzen dio mutilari begietara. Ura begira ez daukala sumatzen duenean bakarrik. Noizbeinka, ahora eramaten dituen azazkalei begira dago orain. Burua makurtuta, lotxatuta dagoela pentsatu du Mikelek. Mutilak esandako esaldi politen batek gurritu dion aurpegia ezin eskutatuta. Orduan pentsatu du bera gai izango den inoiz neska baten aurpegia hitz politekin gorritzeko. Ezin du bere burua halako egoera batean irudikatu. Neska bati hitz politak esaten. Zein hitz baina? Eta orain, bera da azazkalak ahora eraman dituena. Luzean, isilik daudela iruditu zaio. Lainotu egin du. Itsasertzeko lainoak inguratu du bikotea. Eta Mikeli gero eta zailago egiten zaio haien mugimenduak asmatzea. Hala eta guztiz ere, mutilak zerbait esan duela iruditu zaio eta gero isilik geratu dela, lurrera begira. Oinekin
ondarra alde batetik bestera darabilela. Bai, zerbait ezain dio, pentsatu du. Neskak halako batean haizea indarrez hartu duela iruditu baitzaio eta paparra puztu ondoren aire guztia bota duela gogoz. Kandela bat itzaltzeko moduko indarraz. Paulak benetan sinistu dio lehenengoetan. Hondartzara heltzean Xabierri zerbait gertatzen zaion galdetu eta honek ez errez erantzun dioenean. Hark ilea belarri atzera zamurtasunez eraman dioenean. Hondartzara heltzean zituen kezka guztiak egan atera zaizkio zabeletik, baina Xabierren ahotik atera berri diren hitz dardartiek eta bekainak zimurtzeko erakutsi duen erak. Haren ahoa eskuekin estaltzeko gogoa eragin diote Paulari, eta aurrekoa antzerkia zela erakutsi. Benetan zerbait gertatzen zaiola argi geratu da orain, eta hitzek egin dioten zaurigatik izango ez balitz Paula harro sentituko litzateke, asmatu egin duelako. Berak arrazoi zuelako, benetan zerbait gertatzen zaiolako, aurrean hitzak aurkitu ezinik dagoen Xabierri. Bota berri dituen hitz horiek larriago den zerbaiten atari baino ez direla badaki, baina ez du sinistu nahi, eta entzun nahi ez duenaren itxaurrea itsas barrutik datorren lainoa galtzea nahiko lukeela pentsatu du. Bai, hunkitu duen zerbait esan dio neskari. Argi dago, elkarrekin irteteko gonbita egingo zaiola pentsatu du Mikelek, eta neska bati irteten eskatzeko zein hitz erabili behar diren pentsatu du. Zein hitz, dirua emango luke mutilaren hitzak entzute arren. Lainoak bi gorputzak inguratu eta estali ditu, isara zuri batek legez, eta Mikelek pentsatu du bikotea mundu berri batean sartuta dagoela orain, biena bakarrik den mundu berri batean, eta indibia sentitu du. Zoriontsuak haiek, jendetzatik urrundu eta mundu berri bat asmatzen dutenak. Batzuetan handitasunez betetako esaldiak asmatzea gustatzen zaio, gero kuadernoan idazten dituenak. Lainozko burbuila bat sortu nahiko luke berak ere, eta barruan beraren zain besoak zabalik dagoen norbait aurkitu. Egun hori sekula heltzen bada, urrun ikusten du Mikelek, eskura ezina oraindik. Eta bota du, Xabierrek azkenean bota du hainbat egunetan ezin esanda eduki duena. Berarekin gustura dabilela, bai, baina lagurak ere faltan botatzen dituela eta beste neskarik ez dagoela, baina lagunak. Eta bukatu gabe utzi dituen esaldi guzti haietan Paulak traizioa ikusi du. Erromatarren filmetan inoiz ikusi duen baino larriagoa, sakonagoa, mingarriagoa. Erromatar baten ezpata beste erromatar baten bihotzean sartzen ikusi du. Xabierren atzealdean itsasargiak orain bai eta orain ez keinu egiten dio urrunetik, baina lainoa loditu la argia ahulduz doa. Paulak begietara eraman ditu eskuak eta orduan mutilak bereak jarri ditu hauen gainean. Paulak une horretan pentsatu du esku haiek oraindik bere mutil lagunarenak diren edo dagoeneko mutil batenak baino ez diren. Zalantza buruan duela, isilik, zarata eta zotinik gabe, negarrez hasi da. Olatuak bezala, bata bestearen atzetik etorri zaizkio malkoak. Ez gandor zuria duten olatu indartsuak bezala. Udako eguerdietako bitz gabeko
olatuak bezala baizik, mantso baina etengabe. Laino madarekatua, ia ez du ezer ikustin, baina Mikeli iruditu zaio mutilak neskaren aurpegira eraman dituela eskuak. Lainoa oraindik gehiago sartu da eta Mikelek orduan gogoz jo du pareta hankarekin. Min egin du, kaka zaharra, ez du ezer ikusten. Unerik interesgarrienean eta ez du ezer ikusten. Baina imaginatu dezake mutilaren ahoa poliki-poliki neskaren espainetara hurbiltzen, eta laino artean zeruan musu bat ematen, laino itxiari begira. Berak ere espainetan musu ematen utziko dion neska aurkituko ote duen pentsatu du, eta orain ere urrun ikusi du aukera. Lainoaren zuritasunak zorabiatuta gela barrura begiratu du eta flexuaren argi horiaren pean fotokopia zarta bat ikusi du eta hori koloreko errotuladorea azpimarratzeko erabiltzen diren horietakoa. Zerbait azpimarratu beharko balu. Bikoteak lainoaren babesean elkarri emango zion muzua azpimarratuko lukeela pentsatu du, eta errotuladorea paper gainean indarrez zapalduko lukeela. Komunera joan da, eta ondoren, hozkailuari ohiko bisita egin dio sukaldean, baina laster bueltatu da berriz leihora, eta gortina alde batera baztertzean neska erreparatu du lainotik irteten. Mutilik ez, lainoak ez dio ikusten uzten, baina ziur dago laster aterako dela lainotik bera ere, neskarekin batera joateko. Baina berriz geratu da isara zuri bati begira, iluntasun argian itxu, eta zuritasunak begiak mindu dizkio. Fotokopien aurrean ezertzea erabaki du orain, irakurri ere egin ez duen esaldi bat errotuladorearekin azpimarratzen duela, amets bat izan du. Laino artean neska bat ikusi du, eta berari begira dago. Paulak ez dio azken esaldia bukatzen utzi eta alde egin du. Txistua irenstean mina sentitu du. Saman ukondokoa eman baliote bezala. Laino artean bere zati bat geratu da. Sekula bueltatuko ez dena. Eta itsas-ertzetek urrunduz doala. Jakako poltsikoan etxeko giltzak bilatzen dituen bitartean, pentsatu du inoiz aurkituko ote duen norbait ilea belarri atzera eramango diona eta eskua han utziko duena. Berak burua makurtu ahal izateko, laztan baten eske.